zen ezin da, ez da mainerun ere, altsasun noski leitzan ere bai. Urbasata handia beriain, aralar menditatean elkartuko gara. Arakili baian igerian, buruak orkuta fruskatuko dira. Eguerdion, berriz ere. Gustatu zaizue ibilbidea? Ederra, ezta? Bueno, dagoeneko, milaka lagun dabiltza gure ibilbidean barna hots egiten. Hori baita gure gaurko asmoa, guztiok batera hotseitea, inklusioaren alde, ikastolen alde eta euskararen alde. Izan ere, sortu ginenetik, eskuzabaltasuna, elkartasuna, konpromisoa eta auzolana dira ikastolon zeinu. Bestela, litzateke posible izango orain arte lortutakoa. Horregatik eskerrak eman beharrean gaude, urteetan ikastolen proiektua eraikitzen lagundutako guztiei. Eta hain zuzen ere uste dut, Nafarroako ikastolen elkarteko zuzendariak, Josu Reparaz Leizak eta Nafarroako ikastolen elkarteko lehendakariak, Elena Zabaleta Andresenak, bere ibilbide profesionala ikastolen alde lanean jardun duen pertsona bat aurkeztu nahi digutela. Josu, Elena, igo zaitezte, oholtzara nahi duzuenean. Eguerdion guztioi. Ekitaldi honetan, Nafarroako ikastolen elkarteak esker on handia adirazi nahi dio erretiroa hartu berri duen Irene López Goñi pedagogia arduradunari. 30 urte baino gehiago eman bai ditu zerbitzu hori zuzentzen. Ikastolen inguruko jakitea, eta asko da Irenek duena, ez da bakarrik liburuetakoa eta artxiboetakoa, edo zenbait paper agiriren iturrietatik jasotakoa. Ikastolen zurrunbiloan, batik bat pedagogia arloan murgildua, urte askotako jardueraz igeri egitetik ikasitakoak baizik. Hitz hauek zituen Jesus Atxak, San Fermin ikastolako zuzendari izan zenak, Ireneren Nafarroa garaiko ikastolen historia liburuaren aintzin solasean. Eta horrela da, Irenek ikastolen historia barrendik bizi izan du. Eunaka dira Irenek ikastola munduan bizi izan dituen esperientziak. Ikastolako zuzendaritza lanetan herri ikastolan, Nafarroako ikastolen elkartean, ikastola guztietako zuzendari, orientatzaile eta irakasleekin pedagogia saileko arduradun, Euskal Herriko ikastolak elkartean, niek eta beste erakunde askok antolatu izan dituzten ikastaro, kongresu eta bileretako partaide. Nafarroako Unibertsitate Publikoko Hezkuntza Sailean irakasle. Irene bera, sinestua egonda, ez dut ikusten horti dago itzaletan, eta dago hezkuntzatik eta zehazki ikastola bakoitzetik, ikastoletatik, gizartea alda daitekeela. Zalantzarik ez dago, euskarari eta hezkuntzari begira, ikastolek Nafarroako panorama aldatu izan dutela eta aldatzen jarraitzen dutela. Ireneren Nafarroa garaiko ikastolen historia izeneko liburuak lagundu digu, besteak beste, gaurko ekitaldian aipatu diren guraso ausartaiek baloratzen. Ikastoletara eraman zituzten neska mutil haien gurasoak. Legepean ez zeuden ikastetxeetan bere aurrak sartzen izan zuten ausardia. Paperik gabeko seme-alabak izanen zituztela jakinarren. Eta honekin batera andereñoak, pedagogiaren oinarri tradizionalak eraldatzen izan zuten grina, interesa eta esperimentazioari eskainitako gogoeta.
Bere lana, isila eta zalapartarik gabekoa, ideiaz beteriko bide bat izan da. Nafarroako ikastolen gela, gune bakoitza zeharkatu duena. Komunikazio bidean, sentikortasun bidean, hezkuntza jarduerarekiko, eta nola ez, gure hizkuntzarekiko, euskararekiko maitasunean. Hezkuntza jardueraren bilakaerak, kurrikulumetako konpetentziek eta helburuek, eta baita hezkuntza espazioak hobetzeko kezkak ere, haren alegina integratu dute. Bere lanek eta argitalpenek, hitzaldiek eta jarduerek, norabide argia ezarri dute. Ikasleek emaririk oparenak igeritan ikesi ahal izan zezaten. Hezkuntzaren bide zabaletik, segurtasunez, ibili ahal izan zitezen. Irenek lorratz bat utzi du. Egiteko modu bat. Sedimendu maitekor eta amatiar bat. Aspalditik fruitu oso onak ematen ari dena. Horregatik guztiagatik, Nafarroako 15 ikastolek, Nafarroako ikastolen elkarteak, merezitako omenaldi hau eskaintzen diote ekitaldi honetan, begirune handienarekin. Josu. Bai. Hemengo aritza. Nahi duzu hartzea hitz egiteko, Bai, erosoago hitz egingo duzu. Emango dizkizut gero, ez ditut geratuko niretzat. Bai. Bueno, hitz ederrak, benetan, esker mile, Josu, hitz hoiengatik. Elena Zabaletak gure nieko ikastolen elkarteko lehendakariak deitu nindunean eta eman zianean honen berri, omenaldiaren berri, ezetz esan nion. Lehendabiziko gauza, baina ez zian utzi aukerarik. Eta gaur eskertzen diot. Ze aukera oso ederra da, zeuek denak agurtzeko, eta nirekin lan egin duten guztiak. Egia da, esaten denean ikastola, ez dela euskaraz egiten den eskola bat, ez da hori. Ilusio bat jartzen dugu, badugu komunitate bat, eta horrek bereizten gaitu, beste gauzan artean. Irakaskuntza ederra da, eske suerte handia eduki dut, porque lan egin dut oso gustokoa izan dudan lan batean, baina irakaskuntza ona da, ederra da, aukera ematen digu sortzaile izateko, praktikan jartzeko ikasitakoa, landutakoa, personekin lan egiten dugunez, gizarteak behar ditun baloreak lantzeko aukera ematen du, gaur ikusi dugu. Inklusibitatea, inklusioa, ze importantia dan hori. Emozionagarria izan da, eta eskerrak eman nahi dizkiot ere Etxarri ikastolako anfitroi honi. Ze honek erakusten du ere, auzolan erraldoi honek, eta nola antolatzen den erakusten ditu gure baloreak, ez da? Orduan, iruditzen zait jarraitu behar dugula horretan, estimatu benetan nie, ziklistek esaten dute, irabazten dutenian etapa bat, esaten dute ekipoko lana dela eta badakigu horrela dela.
hori realitatean horrela dela. Pues nire lana berdina da. Ekipoko lana izan da, nieko taldea, zuzendarien taldea, orientatzaileen taldea, ikateroen taldeak, arduradun pedagogikoen taldea, ez dozenten taldea, guraso taldea, bueno, horiek izan dira. Eta geho bestalde, eskertu nahiko nuke gogoratu zehazka, oso harreman onak euki ditugu beti, pedagogian, ikastolen elkarteak, hainbat partaidek urte hauetan zehar erakutsi diaten begirune pedagogikoagatik, eta baita ere Euskal Herrian, Euskal Herriko mugimendu pedagogikoetan egondan grina, interesa eta konfidantza nirengan urte guzti hauetan. Baina leheno, ziklismo, aipatu dut, orain futbola. Futbolian, partidu bat irabazi, eta ez dute horrekin, ez diote horri garrantzia hundirik ematen. Esaten dute, benetan importantea dana, urrengo partidua dela. Hori da gertatzen dena, egindako lana oso ongi dago, baina ikastola gintzan gauden guztioi hori da, helarazi nahiko genizueke mesua. Urrengo partidua, gaur horrek balio du. Eta mila esker Nafarroako ikastolen elkarteari. Ezin sokaritira nork eutsi ez badugu. Ezin lasterka hasi nora jo ez badakigu. Ezin harririk jaso nola ez badakigu. Ezin txingarik eraman zertarako ez badakigu. Ezin trontzarik moztu norekin ez badugu. Ezin erori jasotzen ikasten ez badugu. Ezin bakarrik aurrera egin herririk ez badugu. Badugu soka, badugu taldea, badugu herria, badakigu nora, badakigu nola, badugu pauso sendoa, baditugu helburuak, grina eta gogoa. Badakigu saiatzen, badakigu ikasten, badakigu sortzen. Badakigu bazirela, bagarela eta izanen direla. Badakigu herritik jasotzen, badakigu herriari ematen. Herritik eta herriarendako, euskaratik eta euskaraz, gaurkoan, sakea zurea.
Ikusten dezuen bezala, kirolak izan ditugu protagonistak koreografia honetan. Bereziki herri kirolak. Izan ere, sokatira, trontza eta halakoak asko maite dituen pertsona bati buruz, hitz egin nahi digute Gotzon Perez Artutxek, Andramari ikastolako lehendakariak eta Izaskun Errazkin Beltza, lehendakari ordeak. Igo mesedez, holtza zuena da. Zuena hitza, Izaskun, nahi duzunea. Andramari ikastolako guraso bezala nago gaur hemen, baina aurretik Andramari ikastolako ikasle ere izan naiz. Irakasle asko gogoratzen ditut, esango nuke ia guztiak. Guztiak gauza batengatik edo bestearengatik direlako bereziak. Baina badira beti buruan gelditzen zaizkizun horiek. Bere gertutasunagatik, konpromisoagatik, horietako batez hitz egin nahi dizuet gaur. Konpromiso hitza aipatu dut. Konpromisoa euskararekin, ikastolarekin eta herri kirolekin. Gogoan dut, ikastolan geundela, errekreoan patiora atera eta han ikusten genuen gure bigarren omendua, ikasle helduenekin, baino koskorragoak ziren ikasleekin, soka zuhaitz bateri lotu eta han sokatirarako prestatzen. Arbola, zuhaitza edo sokatiralariak nor baino nor. Eta nola ez, guri ere ikasle bezala tokatu zitzaigun herri kiroletan hasteko garaia, eta talde lan horrek erakarrita eta irakasleak transmititzen zigun ilusio horrek erakarrita, hasi ginen gu ere herri kiroletan. Izan sokatira, koiskolak, txingak, zakua, taldea zen garrantzitsuena. Eta Nafarroako hainbat txokotara, gora eta bera, ibili ginen, gure omendua alboan genuela, guztia musutruk. Eta gertutasuna da aipatu dugun beste hitz bat, hemen Nafarroa Oinezen antolakuntzan dabilen lagun batek anekdota adirazgarri bat kontatu zidan lehengoan, irakaslea tutore izan zuten, irakasle hau, eta ezkondu zenean ikasle guztiak, gela guztia gonbidatu omen zuen ezkontzara. Han ibili omen ziren, ikasle guztiak ezkontzan, dantza eta dantza, eta gogoan du erloju bat oparitu ziotela gure gaurko menduari. Bueno. Nien naiz Andramariko ikasle ohia Izasku bezala, baina guraso bezala ezagutu dut gaurko mendua. Hore bat da gu denontzat gure seme-alaben irakasle izana. Horregatik, Nafarroa Oinez 2023 hontan Andramari ikastolak omenaldia egin nahi dio eta eskerra ona adierazi Jesus Senar gure irakasle maitatuari. Igo zaitez, Jesus! Egunon denoi, kaixo, lehenik eta behin eskerrik asko. Omenaldi hau egingo zela esan zidatenetik, zenbat bizipen, zenbat oroimen eta zenbat persona etorri zaizkit burura. Eta nola ez, ze postasun
eta emozio. Ikastolan hasi nintzenean, proiektu honen alde hainbeste lan egiten ari ziren familiak ikusita, ezinezkoa zen norberaren 100% ez ematea. Beraien indar eta bultzadagatik eskerrik asko. Nire ondoan lanean izan dudan familiari, bai, zuei, lankideok, eskerrik asko. Zuen guztien ordezkari eta bozera maile sentitzen naiz gaur. Gure lanbideko ardatzari, ikaslei, ibilbide honetan izan dugun harremana, ilusioa eta zuen erantzuna txalotzekoa izan da. Oraindik ere zuekin elkartu eta adierazten didazuen maitasuna sentitzeak bihotza betetzen dit. Mila esker. Itzaletan nirekin batera lanean egon zareten bolondrez guztiei eskerrik asko. Gure hizkuntzari, gure oinarriari eta gu egiten gaituenari, euskarari. Zurekin eta zuregatik gaudelako gaur hemen. Mila esker, gora euskararen herria. Zeinen egun politia izaskun, bai, gu dagoeneko erdi lasai gaude ja. Bueno, erdi esan dute, eguna hasi besterik ez da egin. Baina urduri etorriko zirenak, imaginatzen dugu, baina seguru lan egiteko gogoz eta ilusio askorekin, eta noski, xehetasunik galdu gabe, beste ikastola bateko kideak izango dira. Gaur, Nafarroa oinezaren lekukoa eskuz aldatuko da. Aurrekoan Inigok esaten zigun, sentimendu kontrajarria zituela. Deskantxo beharra badauka, baina pena izugarria ematen diola. Lasai, Inigo. Bikain hartatuko dute Zangotzan. Izan ere, Zangotzako ikastola izango baita heldu den urteko Nafarroa oinez antolatuko duen ikastola. Igo daitezela oholtzara Zangotza ikastolako ordezkariak. Carlos Arcelus Rota, lehendakaria, eta Nagore Oria Telletxea, zuzendaria. Txalo bero bat. Ongi etorriak, hori da. Hemen daukagu Andramari ikastolako lehendakari ordea, Izaskun Errazkin Beltza, eta igo dadila baita ere zuzendaria, Inigo Oreia Altzueta. Eta Nafarroako ikastolen elkartearen izenean, Elena Zabaleta Andresena eta Josu Reparaz Leiza. Hori, zuek hortxe erdian, primeran.
Eskerrik asko Andramari ikastola, eskerrik asko Nafarroko ikastolen elkarteari, ze momentua, momentu hunkigarria. Eskerrak eman behar ditugu, lekukoa Zangotzako ikastolari pasatzeagatik. Momentu honetan polita, hunkigarria, eta lekukori Carlosek eskuetan izatea ohorea da guretzat. Laugarren urtez, egokituko zaio Zangotzako ikastolari Nafarro oinez antolatzen arduratzea. Gure honena emango dugu, hortan saiatuko gara behintzat. 15 ikastolen, Nafarroko 15 ikastolen erakusleio eta ordezkari izango garelako, eta erantzunkizunez beteko dugu. Egun berezia gaurkoa, zuen eguna, Andramari ikastolaren eguna, urte osoan zehar lan bikaina eta izugarria egin duzue. Herriari hotxe eginez, euskara txoko guztietara eramanez, eta ofizialtasunaren gai eta aldarri garrantzitsua Euskal Herri osoan barna barreiatuz. Zorionak, Etxarriko ikastolari, Andramari ikastolari, guk ere zuen bidea jarraitu nahiko dugu, eta besterik gabe, zorionak gozatu eta eskerrik asko. Beno eta horrela, datorren urteko festan pentsatuz dagoeneko, agur esango diogu Nafarroa oinez 2023ko ekitaldiari. Orain, berriz ere, bizikleta izango duzue hor, aurretik, gidari hemen dago, arnaz pixkat hartzen, aterako da. Orain abiatuko da. Eta urteroi bezala Iparla elkarteak otamen goxo bat prestatu digu. Badoz? Ikastolara joango zarete, ikastola berrira. Ta ondoren guztiok kalera festaz gozatzera. Mila esker etortzeagatik eta datorren urtean Zangotzan ikusiko dugu elkar. Otxein ikastolen alde, otxein euskararen alde! Argazkiak. Gaztelu berri nez, duteran ezin, lekun berri bai esan ere nahi, los arkosen ezin